gaurko platera egiteko prest. Hori da. Nola esan izena? Kukubiltzoak barru betea, eta gero postre bat. Hori da, baina lehen da biziko platera, kukubiltzoak. Eta horretarako osagaiak esango dizkizuet. Arraiz salda edo fumeta, tipula, porrua, azenarioa, koñaka, esnegaina, perritxikoak, otarrainak, irina, kuiatxoa, berakatza eta mozzarella gazta. Fanitani lanerako prest, ezta? Bai, noski. Hasiera nondikan? Prestatzen dugu saltza. Saltza bat egiteko, bale. Hori da, lagunduko izut, abe txikitu, ezta? Hori da. Igual saltza egiteko eta hobeto hemen. Hortzen txiki hortan. Hori da, zatia pixka txikito. Fani, zure izena, Fani, nondi dator? Estefania. Estefania. Bira, etzatu kurritu. Bai? Estefania. Bira, eta motxo, Fani. Bai, nire ama beti deitzen dit Estefania. Osorik, ezta? Bai, ez zaio gustatzen. Nola gustatuko zaio bat? Beak aukeratu zuen zure izena. Nola izena duzu alabak? Estefania. Fani, ez? Hori da. Eta posi jarriko da fijo, entzutea. Bueno, guri izan zigun Fani izena zula eta guk Fani deitzen diogu. Bai, eske Estefania da luzago. Hori da, baina, bueno, gaur hemen izenean saiatuko naiz behin da bitan, igual esaten Estefania. Vale. Igual gero ez dizu kasurik egin. Gero pentsatuko du, azte guztien ikusten diguten ezak, ikusleak. Baina nola, izen aldatu du? Da desberdina, Ez, Estefania, eta da, gure Fani. Hori da. Hau, orduan, hemen txiki honetan? Bai. Zondo? Dana barrura, ez da? Bai. Lehenengo egunean gogoratzen ari esan zenuen, nola Leioako eskolan ikasitakoa zehala, gero praktikak oraintza den leku berdinean hasi zinen egiten eta gero bertan geratu, ezta? Bai, baina hasieratik bukaera zuk bai lanak erakutsi dizu, gauza desberdinak egiten, igual kanpo aguteko aukera handik ez dezu izan, baina beti horre ontzea ikusten da aurrera pausuak ematen, informatzen, liburuak ikusten, ez? Liburuak ikusten. Liburuak, bai. Hori da, bai. Eta bai gaur daukagu internet, hori da. Begiratzen du. Begiratzen duzu baita ere interneten. Hori da, horrexen, gehitu. Eta hau Juliana, zati hau Juliana nola txikian? Juliana, bai. Aldatu. Hau txikira, hau honea, eta zartaiak eroxio. Hola hobeto. Hau honela, arraiura hortxen, hau batzea, txukundu. Bai, berekatza, ez lasai, pixka txukuntzoko aldea. Hori da, eta guan. Hori da. Eta Juliana eran ebakitako tipula noruz dikoa? Hortxe. Hau da saltza egiteko. Saltza egiteko. Eta hau da nahasia egiteko. Hori da. Ze motatako saltza egingo duzu? Amerikana. Amerikana bat. Ondo. Hori da. Zo bak, noiz baita egin dugu, gaur berak emango dio bere ikutu desberdina, baina hori da, ondo egin zeak, barazkiak. Olio pixka gehiago botako dizu? Igual bai. Pixka gehiago dizu. Hori da, bai. Horrekin nahiko. Karo, horretako ditugu pentsatzetot, otaraskak, koñaka ikutua. Danak ez. Danak ez, batzuak harrekan. Batzuk dira nahasia egiteko, bai. Hori da. Baina, gogoratzen naiz, lehendabizi ezagutu ginean eta pentsatzen zinuenean honet etortzeko eta gu animatzen eta zu gogua zinakazun. Ez girekin nola moldatuko ote naiz. Euskaldun berri ja, hemen txen, ondo.
Ze ondo, Bai, oso gustora egon da. Bai, eta itzein primero eran, beldurrik gabe, Bai, oso ondo. Bai, zerratik daukagun askotan euskaldunok? Bai. Bai, ezkeu nire euskera, bueno, bakoitzak gure herrien ikutua badakau, ezta? Bai. Eta gero, hitz batzu, beti ikasten, gaurre, esan duen bezala. Kukubiltzoak. Hori da, nik gaur ikasi dut. Eta bene herrien horrela esaten da, ikasi dut, eta hola xen, ezta? Bildura pixka galdu inbar dugu euskaldunok, eta etorri, eta itzein, da konfunditzen maren bagea, buelta man horre, eta listo. Listo dago ez, eta botatzen dugu hori da. perretxikoak. Perretxikoak. Bale. Gero. Hau pentsatzen dut hau izango dala geho, kuia betetzeko, ezta? Beste aldetik egin behar ditu kukubiltzoak. Hori da, bai. Bai? Ondo, zua pixkat fuerteo. Hau tope. Moztu. Ditu. Bueno, eta bitartian, gogoratu iradokizunak. Txoriene abelduaitb.eus, hori da aldatu inda. Eta gustora hartzen ditugu, badakizuen, gustatu eskio, jarri. Ez baren bazazu gustatzene, lasai jarri. Gu beti zuzentzeko prest. Hori da. Bat edo beste jaso deu, ez dute oso gustora, handikan pentsatzen du asko dakaula mejoratzeko. Eta gu hortan, programan mejoratzekotan, ezta? Hori da. Saiatzen geha, Hori da. Bai, bere bezalako profesionalak ekartzen, aurkitzen, animatzen etortzen, bildurra galtzeko. Eta baixen. Hori da. Bai. Zartagian jartzen. Bai. Hau da lingo dut pixkat. Hau, hemen utziko dut, o zer ingo dut? Orain, botako dut. Bai, hori botazazu. Bai. Txikitua, txiki. Bai, txiki egin da. Honekin naztu. Bai. Hori da. Hori da. Hemen, behin, tipula goxatu ezkeo, perritxikuak eta otarrexka bota ezkeo denborazkoik ez du bihar, ez da? Ez, baina falta da botatzeko. Hori da, bai. Hori. Bola, ba. Ondo. Karo, egin diozu, barrukoak kendu, ondo garbitu, eta barruko mamilarekin, mamila honean. Hori da. Eta gero pentsatzea eta hauek erabiliko dituzula, kanpokaldea betetzeko. Hori da. Erki, ba. Baina, naiz da jakin ikusi eske hobeto nola egiten dan. Hori da, dena barrura. Jarriko du zartagina, hori kalabazina egiteko. Kapiskat honela, hortxen hartzeko, reservatzen dugu hementxen, honela? O zu bajuan hementxen utziko dugu? Bai. Bale, oso ondo. Bale, hementxen utzi, zu bajuan eta guan hementxen jarraituko dugu. Tarki. Hai, hola xean. Bale. Hain beste kontu esan ditugu, kontu bat beste aztu zaigun ezatia. Zer? Kontu, egun hauetan, kontu asko jakin ditugu. Bai, kafean zokikuak, zuretaz, Bilbo. Adibidez, Bilbotaz hitzein dugu, zirbitzen. Ondo? Ondo. Bilbo egile esan da, Gipuzkoar batek esan da, asko mejoratu zuen. Oso bonita dago orain, Bai. Hortan, arrazoi eman berdez, bai. Danetik ganiten zuen. Danetik gandakazue, bai. Bai. Aeroportua, frontoia. Guggenheim. Futbolan estadillo berrilla. Bai. Alondiga. Herrilua garbi da. Museuak. Bilbainadak edo. Metrua, tranbia. Jesus. Oiana, golpe batian, Bai. Oso polita dago. Oso polita. Beste gauza bat baita, turismo bulegoa kriston edifizio batean sartuta. Bai. Bai. Botatzen dugu langostinoa. Hala da. Bai. Espabila badia gauza pentsatzen du eta hori lortu arte, tale. Bai.
metzeroa. Metxero behar dut, Bai. badakat, bai. Txerua. Dotore askua. Koñakare bai, hemen. Bai. Hori da. Zu lan ez eguten zen metroz? Ez, trenez edo autobusez. Bada aukera, Bai. Ego bizikletakin nahi izan ezke hori, abando ibarratikan baer, hortik anatorri ezke hori oso ondo. Bai. Hortzen behian utziko txia eta gero aldapa idio eta listo. kafea zokira. Bai, bai. Badakazu aukera nola jun lanean. Oinez ere, bai? Bai. Baita, Koñaka, botatzen dugu. Eta duke dugu. hori da. Bai. Pixka berotzian. Listo. Bai, hartu du, bai, pixkat hartu du, bai. Ba, hola, ba. Eta orain, umeta. Hori da. Arraiurarekin guzti. Bukaso honetan arraiura dakau. Bestela ura balin bada ura, gero berak emango jo zaboria, baina bueno, hori da. Eman alduzu Bai, baita. hori diot. Hau, ja da irekitzen aldatzen dugu igual. Aldatu bai. Hori da. Egiteko Bai. nazia. Horro beti guztoko. Hori da, bai. Kalabazina, igual, gatz pizko bat. Gaz pixka bat bota. Hori da. Orain, botako dugu irina, Bai. bai? Eta gero esnea, Esnean. oso horreza. Oso horrexa. Bexamela bat egingo duzu, ezta? Hori da. Hori da. Eta salsa hau zer da, birrintzeko? Bai, Nahi hemen bitartien birrindu? bai, Nahi? oso ondo. Oso ondo. Orain botatzen dut esnea. Usaia, Bai. Bai, Eta, bueno, hemen bota du gatza, baina bai bota aldugu nuez moscada eta pimienta zurize, bai. Bai, piper beltz txuria. Oso ondo. Zea zein izan zaten? Hori, birrintzen dianian otarraixkak. Bai. Eta, klaro, orduan Baina- jana barmentzen da, salsa amerikana, hori, itxaskiak dara matzala, ezta? Hau frogatuko dut, puntuan. Bai, hori da. Oso ondo. Gatz pizka dut. Barkatu. Bai, Eta beste hau huelta bat. segitzen horrela xin ondo, ezta? Tego beti bezala Bai. txinotik pasa, eta iragazi eta berriz irakin. Edo hori aldu jarri holan. Bai, Igual, bueno, claro, eske otarraixak zirituta bota ditugu. Claro. Orduan, azalik no destakaen. Hori da. bueno, a ber nola geratu da. Fiskal odila. Bai, baina dino pasatzeko zinogat. Bueno, bai, oitxe pasako zu da zai, hau zaitu zazuta. Bale. Listo. Hori da. Ken bexamela bukatu. Bai. Hau, listo. Hori listo. Kuiatxo ezatiak hemen txukatzen ditugu? Bai. Hori da. Igual, Atera, bai. emango dugu. Ja, listo, egongo dira. Hori da. Ero sartuko dugu laban. Hala, behan. Listo, 180 gradutan ondo iritzen? Bai. Hori da, bai. Listo. Bai. Perotzen ipini dela bia. Igual bai, kendu behar dugu Papela. bai.
Bale, pixkat honela, zekatu, ez da? Laba... Labien sartzeko, bai, momentu honetan hori joak entzeko jarri dut. Bai. Hori da, bai. Hola, pixkat kendu ezkero, hori joa. Gero bestela bixamela eta hori joa, eta... Orduan, hola pixkat, kendu honela, lehortu, asko sobeto. Beti gauza goxu egiten, baina gero baita ere zaitzen, ez da? Pixkat zaitu behar. Dugu perretziko, bai. Bai. Zitxura goxua. Eta gero, gazta jarriko dizu gainetikan. Bai. Bai, pentsatzen. Gaur erabiliko dizu, mozzarella gazta. Bai. Holan. Bai, gero batzutan beste gazta izaten da baitare hor berdindua izaten dana, ez? Horiek oso ondo, gratinatzeko eta gauza pixka jarri eta gero urtu eta bat besteekin, goxua. Hori da. Eta bea, daukagu prest. Hau labea, eta oan prestatuko duguna da saltza, ez da? Eta saltza ez digoa barrura. Ez. Egun da laura gradutan zenbat minutu emango da? 10 minutu? 10 minutu edo. 10 minutu, badakizua. Hola, jen sartu. 10 minutu. Hori da. Bale, bat, hauan jarraituko dugu saltza egiten, ez da? Igual, frogatuko dut aben nola dago puntua. Bai, zuko mandiozu puntua eta... Eta listo. Hori da, bai. Hori da, eman puntua. Ondo. Oso ondo. Oso ondo. A la primera. Ba, ateratzen du kukubiltzoak. Hori da. Eta daukagu ja dana baintzeko. Hoi, kolori polita daka, berzi iritzen zazun. Bai. Ondo, ez da? Bai. Hori da. Kontuz, errebarik. Bai, oso berua dago, Oso kontuz zemitxu utzikoet. Bai, da. Igual espatula bat. Espatula bat ateatzeko, ez da? Bai. Hore, bitu emintzen. Bale. Honetan oso ondo. Eta ja paintzeko. Paintzeko. Porka bituko zaizkiu, bat jarri nahi, baina mazur platera igual txikitsua, ez ondo? Bueno, hala. Probatuko dugu. Baina igual bai, Bat. Eta igual batekin bai. Baina gero jateko bi. Baina, jarri bat. Horako pizka bat, bai. Kontuz berua da, bai. Bai. Hemen zafia, bai. Hori da, guau, ze hona. Eta... Ai, mustu inda. Bai. Kalabazina. Pero mi ondo, Pizka... Hortxean horrikutu, ez igertzeko moguan, moitu ezagula, listo, disimulao. Eta listo? Gaurko lehen da biziko platera, hoxen. Ze itxura honeko, Gure xiferen azken ikutuak esan, eta bere lan ator hau dazatzea. Barazkiak txikitu eta oliotan zuestitu. Otarraixkak zurituta gehitu. Koinaka bota eta garrestatu. Arrain zaldaz, busti eta guztia erregozi. Tipula txikitu eta zuestitu. Perretxikoak ipini. Otarraixkak txikituta gehitu. Kuiatxoa erditik ebaki, mamia atera eta mamia perretxikoik gehitu. Irina eta esnearekin bexamela egin. Kuiatxo erdiak oliotan bigundu. Olioa xukatu, bexamelaz bete, mozzarella gazta gainean ipini eta labean sartu. Saltza birrindu. Platerean ipini eta gainean kuiatxoa gainerreratua. Dazatzeko prest. Oso ondo. Hori da. Hemen zeuntzi polita ditugun, ez da? Bai. Hori da. Hemen duen ikurra zen egin izan, o zer da? Ba, da kafe antzokiko... Zeuena da. Bai. Beira. Hori da, beira. Eta platerak danu bai, dute? Bai, dana daukagula. Kafi hartzeko tazak eta danak? Bai, Katiluak eta? Bai. Hori da. Ondo, no? Hori da,
pertsonalizatuta, ez da, platera. Hori. Hori da, hori garri, kuietxoa, bixamelakin, gainen bizkat honela jarri, eta guztia, barrura. Zati handila, Goxo gelitzen da, bai gazta holan txen gainerre ikutu honekin. Eta gero bexamela infine egin dezu. Bai. Saltzare beste bizket hartu eta bai. Saltza dauka zaporea. Bai, zaporea, otarranskak ematen du zaporea. Horti datorgio Amerikar saltza, ezta? Eta kolore polita hartu du, bai? Hori gaina tomatik ez diola bota. Baina oso goxua, jateko orduan oso goxua. Gaurko lehen da biziko platera egin dugu. Eta orain dator, postre bat. Bai. Aste hontako azkena izango da. Azkena. Beraz, zaion. Bukaera ikusi merdezu eta. Pagatoz.